Gorantzi polita azkate, azkenean hiru urte pasaitu terrealean eta bueno, azkenean zure hiriko taldean jolastea beti iruditu zait oso berezia eta bueno, azkenean talde polita genuen, lagun handiak etera ditut handik eta bueno, nire oroitzapen dazkaten oroitzapenak oso polita dira. Lagunek beti brometan, ez, azkenean Reala Atletikeko pike esan hori daukagu eta bueno, Donostin denatarik entzun dut, baina beti brometan. Derbiak ia guztiak izan dira Atletikekoak eta bueno, igandekoa ere gurea den. Azkenean dinamika txar edo gazi gozo batetik gatoz eta bueno, beharrezko hiru puntuak dira eta zegoeto derbi batean izatea. Gogo txuriste naiz, ez? Azkenean derbiak esan bezala zure hirian jolastea beti izaten da berezia eta nun eta estadioan, ez? Azkenean gogotsu iristen naiz baita taldea ere eta batez ere esan dizutena dinamika hiru puntuko dinamika hortan sartzea eta hortik gora begiratzea. Estadia bukatuta dago, egia da jolastu genuenean etzegola guztiz bukatuta eta hori lehenaldia estadio berri horretan jolastuko eguna, así que seguro oso polita egongo dela. Ba, espero dut jendeak ondo erantzuta, ez? Batez ere hori, Harmailetan giro ezin hobea egotea eta jendeak ere gurekin bezala disfrutatu dezala. Hasiera oso ona izaten ari dira eta dinamika onean daude, baina hori esan bezala partida gogorra izango da, bai, batez ere beraiek se dinamika honean daudelako eta guretzako hiru puntuak beharrezkoak direlako.